kirol erakundeen betebeharra da, adingabeei tratu ona ematea eta ingurune seguruak sustatzea. Honako hau jotzen da tratu ontzat, aurren eta nerabeen oinarrizko eskubideak errespetatuz, printzipio hauek aktiboki sustatzen dituen tratua. Elkarrenganako errespetua, gizakiaren duintasuna, bizikidetza demokratikoa. Gatazken konponbide baketsua, legearen aldetik babes berbera jasotzeko eskubidea, aukera berdintasuna, eta aurrak eta nerabeak diskriminatzeko debekua. Aurrak eta nerabeak indarkeriatik begiratzeko babes integralaren lege organikoaren 1.3 artikulua. Ingurune segurutzat, berriz, honako hau jotzen da, aurrak eta nerabeak indarkeriatik begiratzeko babes integralaren lege organikoaren 3.m artikuluarekin bat. Aurren eskubideak errespetatzen dituen ingurunea. Eta babesten duen giro fisiko, psikologiko eta sozial bat sustatzen duena. Ingurune digitala barne. Hala eta guztiz ere, indarkeria egoerak gerta daitezke, eta horietan esku hartu behar da. Indarkeriatzat hartzen da adingabeei beren eskubideak eta ongizateak entzen dizkien ekintza, ez egite edo tratu arduragabe oro, baldin eta haien garapen fisiko, psikiko edo sozial ordenatua mehatxatzen edo oztopatzen badu. Edo zein dela ere horiek egiteko modua eta bitartekoa, informazioaren eta komunikazioaren teknologien bidez egindakoa barne. Bereziki indarkeria digitala aurrak eta nerabeak indarkeriatik begiratzeko babes integralaren, lege organikoaren. 1.2 artikulua. Indarkeria nork egiten duen kontuan hartuta, zailka daitezke indarkeria motak. Horregatik, ikusiko dugu zer indarkeria mota gerta daitezkeen eta nola jokatu behar den horien aurrean. Lehenik eta behin, kirolean gertatzen diren hiru indarkeria motak ezagutu behar ditugu. Nork bere buruari eragindako indarkeria, testuinguru indarkeria eta pertsonen arteko indarkeria. Horiek, aldi berean, beste azpikategoria batzuetan zailkatzen dira. Hala nola indarkeria fisikoa, emozionala eta sexuala. Nork bere buruari eragindako indarkeria da norbaitek bere buruari nahita kalte egitea. Kalte hori autolesioa izan daiteke, edo elikadura nahasmendua, eta batzuetan, suizidioa ere gerta daiteke. Arreta jarri behar da, askotan zaila baita hautematen. Beharrezkotzat jotzen dugu zaintza indartzea, izan ere, autolesioetako askoren atzean bestelako kalteak izaten dira. Hala nola sexu abusuak edo jazarpen psikologikoa. Pertsonen arteko indarkeria, berriz, norbanako batek edo talde txiki batek eragindako indarkeria da. Kasu honetan, kontuan hartu behar dira klub bateko kolektibo guztiak, beren artean gatazka izan dezaketenak, baina, batez ere, berdinen arteko harremanak nabarmenduko ditugu. Helduen artekoak, adingabeen artekoak eta heldu eta adingabeen artekoak. Era berean, ekintzaren nolakotasunak azpikategoria gehiago zehazten ditu. Hala nola indarkeria psikologikoa edo emozionala, indarkeria fisikoa, sexu indarkeria eta zabarkeria. Azkenik, testuinguru indarkeria dugu, hots, talde edo erakunde batek eragindako indarkeria. Adibidez, aurrekontu banaketa desorekatua, babes gaiei buruzko prestakuntza falta eta instalazio desegokiak. Jende askok uste du kirol ingurunea, berez, espazio segurua dela. Hala ere, azken urteotan, adingabeen kirol taldeetan gertatutako abusu fisiko eta sexualen kasuak argitara atera dira. Eta horrek, zalantzan jarri du uste horren segurtasuna eta ziurtasuna. Horren ondorioz, aurrak kirol inguruneetan babesteko mugimendu bat hasi da. Haien ongizatea eta segurtasun fisikoa eta psikologikoa hobetzeko. Mugimendu horiek sexu abusuen ondorioz abiarazi badira ere, ez dira inoiz ahaztu behar garapen psikikoari eragiten dioten indarkeriak. Hala nola elikadura, nahasmenduak eta lesio fisikoak. Gogoan izan, kirol inguruneak ez dira berez, ingurune seguruak. Eta berariazko araudia behar dute inolako indarkeriarik egon ez dadin. Horregatik, ikasi behar dugu indarkeria mota guztiak hautematen. Nork bere buruari eragindako indarkeria, pertsonen arteko indarkeria eta testuinguru indarkeria.
Ez itxaron gehiago, eta ikasi nola prebenitzen diren, eta nola esku hartu behar den kirolean gertatzen diren indarkeria kasuen aurrean.